gaur apirilak bortz ditu ortzoguna da, asterakoa zegunak urtzezko horretuzteik. Argara isuritako gasolioa kontrolpean dagoela azpimarratu du Nafarroako gobernuak. Ibaiaren emari handiak eta temperatura apalak mugatu dute isuriaren eragina. 56 etxe hustu zituzten Antxoainen iraulitako kamioiak Argara erregaia isuri ostean. Nafarroako ogasunak 680.000 euro aurreztuko ditu urtean jakinarazpen sistema elektroniko berriarekin. Euro eskualdeak finantzatutako lankidetza proiektuetarako laguntza deialdia irekita dago. Iruñeko peinek bat egin dute Altsasuko atxilotuen alde hilaren 14an Iruñan egingo den manifestazioarekin. Altsasuko gazteen Nafarroako biran 12.000 pertsonatik gorak parte hartu dute. Maite Mutuberriak iazko arte plastikoen laguntzarekin argitaratutako Loia izeneko lana aurkeztu du. Ortzogun honetako albistekin hasteko Argara isuritako gasolioa kontrolpean dagoela azpimarratu du Nafarroako gobernuak. Ibaiaren emari handiak eta temperatura apalak mugatu dute isuriaren eragina. Astearte arratsaldean gasolina eta gasolioa garraiatzen zituen erregai kamioi bat PA30 errepidean irauli zen Antxoain parean. Biltegietako bat puskatu eta 10.000 litro gasolio isuri ziren errepide ertzera. Istripua gertatu zen tokia Arga ibaitik urrun egonagatik ere euri uren kanalizazio bideetan sartu zen gasolioa eta hortik heldu zen ibairaino. Atzo istripuaren eta larrialdi protokoloen behin-behineko ebaluazioa egin zuen Nafarroako gobernuak. Isuria larria izan zela onartu arren kalteak izan zitezkenak baino arinagoak direla adierazi zuen ingurumen eta lurralde antolamenduko zuzendari nagusi Eba Garzia Balaguerrek. Gobernuak heldu den astelenean eginen du balorazio zehatzago bat, baina ingurumen zerbitzuko buruak aurreratu du larrialdi zerbitzuak egoera kontrolatzeko bidean direla. Ez beharra udako hilabetetan gertatu izan balitz, kaltea larriagoa izango zela, baina orain ibaiaren emari handiak eta uraren temperatura apalak mugatu egin dutela isuriaren eragina gasolioa diluitzeko balio izan baitute. Hala ere, suhiltzaiek eta basozainek ezin izan diote oraindik eutsi isuriari eta Iruña parean jarritako erretenak gaindituta Gareseraino iritsi dira gasolio orbanak. Berazkoain inguruan ere antzeman dute kutsadura. Eta aurreko albistarekin lotuta 56 etxe hustu zituzten Antxoainen iraulitako kamioiak Argara erregaia isuri ostean. 56 etxe bizitza jendez hustu zituzten Antxoainen gai arriskutsua zeramatzan kamioi zisterna bat irauli eta Arga ibaira gasolio isuri ostean. Iruñeko ingurabidean PA30 errepidean gertatu zen ezbeharra eta kamioiak 10.000 litro gasoil isuri zituen. Erregaia Arga ibaira eta etxeetara iritsi zen. Nafarroako gobernuak atzo jakinarazi zuenez, kamioiak dituen 4 deposituetako bateko erregaia isuri zen. Isuriaren ondorioak arintzeko asmoz Nafarroako larrialdi zerbitzuek Kordobila eta Trinitarioseko suhiltzaileak uretako erreskate talde eta basozainak mobilizatu zituzten. Argan ere lan egin zuten isuriak geldiarazteko. Hala ere, ordurako gasolioa ibairaino heldu zen euri uren kanalizaziorako bideetatik. Nafarroako ogasunak 680.000 euro aurreztuko ditu urtean jakinarazpen sistema elektroniko berriarekin. Apirilaren 4tik aurrera Nafarroako zerga ogasuna bide telematiko hasiko da jakinarazpenak igortzen behartutako zergadunei eta sistemari borondatez atxiki nahi zaizkionei. Harekin aurrera pausoak eman nahi dira administrazio prozedurak simplifikatzen eta razionalizatzen. Ogasunak aurre ikusten du 400.000 jakinarazpen bidagiliko dituela urten eta horien 50 inguru bitarteko elektronikoen bidez bidal litezke. Hala, 680.000 euro aurreztuko lirateke gutxi gorabehera urtean.
Nafarroako zerga ogasunaren webgunean kontsultatu daitezke sistema berriari buruzko informazio guztia. Jakinarazpen elektronikoek posta bidezko jakinarazpenen antzera funtzionatzen dute. Zergaduneko har bat jasoko dute gaitutako beren buzoian eta 10 eguneko epea izango dute jakinarazpenean sartzeko. Hori egin ezean baztertutzat joko da. Horrez gain, Nafarroako zerga ogasunaren webgunean jakinarazi ahal izango dute zein egunetan ez duten jakinarazpeni jaso nahi eta jada entregatutakoen historia kontsultatu ahal izango dute. Sistemaan izena ematea borondatez eskatzen duten zergadunez gain, Nafarroako zerga ogasuna gogorarazten du zergadun jakin batzuek legeak hala behartuta eman behar dutela izena. Hots, Nafarroako zerga ogasunarekin bitarteko elektronikoen bidez harremanetan jartzera behartuta daudenek, batez ere pertsona juridikoek eta nortasun juridikorik ez duten, baina 150.000 zergadun baino gehiago dituzten erakundeek. Aurrerantzean, talde horri guztiari jakinaraziko zaio sisteman sartuko direla jakinarazpena jaso eta hilabeteko epean. Albiste gehiago zizkigu hortzegun honek, Euroeskualdeak finantzatutako lankidetza proiektuetarako laguntzen deialdia zabaldu da. 400.000 euroko laguntzaz, kultura, gazteria eta kirol proiektuetara bideratuko da. Akitania Euskadi Nafarroa Euroeskualdeak 2018rako laguntza deialdiaren lehen edizioa zabaldu du 400.000 euroko guztizko diru kopuruaz, kultura, hezkuntza, gazteria, kirol eta eleaniztasunaren inguruko proiektuak bultzatzeko. Diru laguntzak gehienez lanen aurrekontuaren 50% estaliko du eta lanek gutxienez Nafarroako bazkide bat eta Euskal Autonomia Erkidegoko naiz Akitania berriko beste bat izan behar dute. Oran deitutako diru laguntzak Euroeskualdearen 2014-2020ko plan estrategikoari atxikita daude. Zeinetan garrantzi handia eman baitzaile herritasunaren, eleaniztasunaren eta mugikortasunaren arloetan lankidetza proiektuak garatzeari eta eskualdeetako eragile publiko eta pribatuen arteko lankidetza sustatu eta dinamizatzeari. Deialdiaren oinarrien arabera, lehentasunezkoak izan dira kulturaren sorkuntza eta zabalkundearen inguruko proiektuak, bereziki sortzaile gaztei lorturikoak eta gaztei zuzendutakoak baldin badira. Bai eta hezkuntza eta gazteriaren arloko proiektuak ikastetxeen arteko mugikortasuna eta turrukia erraztea xede dutenak, taldekako kirolaren ingurukoak eta Euroeskualdeko 4 hizkuntzen erabilera bultzatzea helburu duten eleaniztasunaren esparrukoak ere. Proiektuetarako laguntza hauek lortzeko 2018ko maiatzaren 18ko eguerdiko 12ak baino lehen aurkeztu beharko dira. Entregatzeko unean formulario elektroniko bakarra bete beharko da, euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez, baita proiektuari buruzko fitxa ere, bazkideen konpromisoarekin eta finantzak eta planarekin batera. Proiektuaren iraupena ez da 12 hilabetetik gorakoa izanen, hautatu izana jakinarazten den egunetik hasita. Eta Iruñeko peinek bat egin dute Altsasuko atxilotuen alde hilaren 14an Iruñan egingo den manifestazioarekin. 2 aste barru apirilaren 16an egingo dute Madrilen Altsasuko auziaren inguruko epaiketa. Fiskalak 6 auzipeturentzat 50 urteko espetxe zigorra eskatu du, 62 urte eta erdikoa eskatu du 7garrenarentzat eta 12 urte eta erdikoa 8garrenarentzat. Terrorismo delitu egozten diete 2016ko urrian taberna batean 2 guardia zibilekin izandako liskarrengatik. Prozedura guztiaren bidegabekeria salatu eta justizia eskatu asmoz manifestazioa egingo dute Iruñan epaiketa hasi aurreko larunbatean. Protestarekin bat egin du Sanferminetako peinen federazioak. 2017ko Sanferminetan egin zen konzentrazioan parte hartuz egin zen moduan peinek auzia neurriz kanpokoa dela salatu eta elkartasuna eta babesa adieraziko diete preso jarraitzen duten 3 gazteei eta haien lagun eta senidei. Iruñeko peinez gain apirileko manifestazioak jaso ditu bestelako babes keinuak ere, besteak beste Nafarroako gazte taldeena. Eta Altsasuko auziarekin jarraituz Altsasuko gazteen Nafarroako biran 12.000 pertsonatik gorak parte hartu dutela adierazi dute antolatzaileek.
Altsasuko 59 kultur, kirol, gastronomia, gizarte edota hezkuntza elkartek herrialdean barna Altsasuko auziaren berri emateko Nafarroako bira antolatu zuten. Otsailaren 24tik martxoaren 24 bitartean 5 etapatan birak Nafarroako eskualde guztietara eraman du kasu honen inguruko informazioa eta giza eskubideen eta demokraziaren printzipioen aldarria modu presentzial eta anitzeran. Nafarroako gizartean mezu hauen inguruan sentsibilizatu eta konprometitu dadin. Balorazioa egiterakoan antolatzaileek azaldu dutenez 12.000 pertsonatik gora izan dira senitarteko eta auzipetuei elkartasuna adierazi eta era zuzenean kasuari buruzko informazioa jaso dutenak. Aldi berean gaineratu dute herrialdean barna laguntza talde ugari sortu direla. Adibide gisa martxoak 30 eta apirilak 8 bitartean Lizarraldeko 20 udalerritan antolatu diren elkarretaratzeak edota Tafaian apirilaren 7 burutuko diren ekitaldi eta manifestazioa. Bestetik, Nafarroako birako antolatzaile gogorarazi dute Gasteiz eta Bilbon egindako manifestazio jendetsuak. Senitartekoen eta bira antolatu duten elkarteek bihotzez eskertu dituzte elkartasun olatu hau eta kasu honen gakoak zein jasaten ari diren giza eskubideen zapuzketa hauek geografian zabaltzeko egiten ari den lan guztia. Gaineratu dutenez gizarteak adierazitako erakundeen adierazpenei eta Nafarroako lurralde auzitegiak joan den urteko martxoan emandako autoari batzen zaiela azaldu dute. Eta gaurko albisteekin bukatzeko iazko arte plastikoen laguntzekin, Maite Mutuberriak Loia izeneko lana aurkeztu du. Maite Mutuberria idazle nafarrak bere liburu berria aurkeztu du. Arte zentroan izandako aurkezpenan Loia izeneko lan berria izan du hizpide. Lana krisi baten kuadernoa da, non momentu ilunen hausnarketa egiten duen zuri-beltzez egindako ilustrazioen bidez. Lana iazko arte plastikoen laguntzei esker argitaratu da. Bolada ilun batean hasi nintzen kuadernoetan marrazten, inolako helbururik gabe. Batez ere, kuaderno horietan nire sentipenak edo ulertezina zena nonbaiten botatzeko. Gero, bigarren fase batean edo, marrazki guzti horiek hartu eta nolabaiteko ordena edo narratiba eman nahi izan nien. Izan ere, liburua funtsean marrazki batzuen bilduma da, baina saiatu naiz hasieratik amaierara arte irakurtzen den liburu bat izatea. Zer niretzat liburua ez da bakarrik nire historia, baizik eta beste pertsona batzuk senti izan dituzten emozioen edo islada da. Eta kuadernoa da baita ere forman, ilustrazioak ez baitira ilustrazio oso bukatuak, baizik eta bozetoak. Zen bozetoek badute artista edo sortzailearen espresibitate hori. Kuadernoa da baita ere forman, bere neurriak, 13/21 badirelako bidai kuadernoen edo Moleskine kuadernoen neurriak. Esaten nuen bezala, beldur handia izan dut prozesuan, zeren azkenean nire barrutik sortu den zerbait izan da, baina prozesu hontan jendeak liburua irakurri eta beren emozioa edo beraiek unkituta etorri dira niregana, esatera beraiek ere antzekoa den zerbait sentitu dutela, agian beste egoera oso ezberdin batean. Horregatik, konfidantza daukat marrazkiek badutela edozein modutara irakurtzeko gaitasun hori. Oazen orain eguraldiaren iragarpena zen den ikustera. Goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira. Goizean goiz zerua tarteka lainotxo egongo da. Gainerako orduetan zerua laino gutxikin agertuko da, erdi mailako lainoen eta goi lainoen tartekin. Hego-ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoak gutxi igoko dira. Ortziral goizean lanbroa zerua laino gutxikin egongo da, erdi mailako laino eta goi laino batzukin. Gauean zerua tarteka lainotxo agertuko da eta baliteke han-hemenka zaparrada txikiren bat botatzea. Hego-ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura igo egingo da, gutxi minimoak eta nahikoa edo nabarmen maksimoak. Apirilak 8 eguna, goazen egunak utzizkiun albisten errepasoa egitera titularrekin.
Argara isuritako gasolioa kontrolpean dagoela azpimarratu du Nafarroako gobernuak. Ibaiaren emari handiak eta temperatura apalak mugatu dute isuriaren eragina. 56 etxe hustu zituzten Antsoainen iraulitako kamioiak Argara erregaia isuri ostean. Nafarroako ogasunak 680.000 euro aurreztuko ditu urtean jakinarazpen sistema elektroniko berriarekin. Euro eskualdeak finantzatutako lankidetza proiektuetarako laguntza deialdia irekita dago. Iruñeko peinek bat egin dute Altsasuko atxilotuen alde hilaren 14an Iruñan egingo den manifestazioarekin. Altsasuko gazteen Nafarroako biran 12.000 pertsonatik gorak parte hartu dute. Maite Mutuberriak iazko arte plastikoen laguntzarekin argitaratutako Loia izeneko lana aurkeztu du. Eta hausia izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, bi esker zuen arretagatik. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.